Kristau senideok. Jesu Kristo gure jauna diren guztien erregearen jaia ospatzen ari gara. Jai honen esanaia ondo ulertzeko komeni zaigu bere sorrera nolakoa izan zen pixka bat gogoratzea. Orain mende bat, Pio 11. aita santuak Quas Primas izeneko enziklika argitaratu zuen. Enziklika honen bidez, Eliza Katolikoaren izenean, Pio 11. aurre egin nahi izan zion sekularizazioaren fenomenoari. Sekularizazio hitzarekin hau esan nahi da. Gizartea erlijioaren eraginetik kanpo gelditzea. Konkretuki esan da, jendea ez dijoa Elizara lehen bezala, aurrak ez dira lehen aina bataiatzen, beraz katekesiara ere gutxiago biltzen dira, Eliza ezkonduak asko urritzen dira, Eliz hiletak ere behera doaz, hileta zibilak ere egin ohi dira. Eskoletan erlijiorik apenas ematen den eta bar. Sekularizazio hori gobernuetara ere etortzen ari zen garai hartan, orain mende bat. Eta adibide nabarmenak ziren garai hartan Mexikoren kasua eta Errusiaren kasua. Egia esan, sekularizazioaren jatorria aurreagokoa da. Bere erreferentzia puntu nagusietako bat, 18. mendearen azken parteko frantziar iraultza jotzen da. Oso modu orokorrean esan da, 4. mendez geroztik, Elizak kristau fedea zabaltzerakoan nolabaiteko zilegitasunez jokatu ahal izan zuen. Esan nahi dut, batez beste gizartearen kultur giroan, mentalitatean, jainkoaren mundua ez zela arrotz, ez ezagun gertatzen. Gora behera haundienetan ere, jainkoaren presentziak tinko segitzen zuen jendearengan. Baina kultur giro hori hautsi zitzaigun eta joan zen. Eta gaur, jainko kristaua eta bere izenean etorri zen Jesus, sinesteak, benetan probatu egiten gaitu. Hau da, jainko honi bere seme Jesu Kristori diogun fedea guri ere probatu egiten zaigu. Zertan da gure fedea? Zer sendotasun du gure fede honek? Jainkoaren eta Jesu Kristoren berri emateko, beren lekuko izateko, familian, lagunartean, lantokian, kalean, bai aldugu kristauok gogorik, pozik, erantzukizunik eta sormenik. Gaur, Jesu Kristo gure jauna diren guztien errege dela aitortzeak, alde batera
par egiteko gogoa ematen die askori. Nola Jesu Kristo diren guztien erregea? Beretarrak, bere jarraitzaileak, bere sinestunak geroz urriago gertatzen ari gara eta oso urri gainera. Beraz, eutsi egin behar aldiogu aitorpen honi, ala aldatu egin behar dugu. Kristagontzat beti izango da Jesu Kristo diren guztien errege. Kontua da, lehen esan zaigu modura, ze modutara, nolako erregea da Jesus jauna, Jesu Kristo. Evangelioan esan zaigu, lapur onak ez beste guztiek Jesusi esaten diote, salba ezak eure burua, torduan sinistuko diagu. Guk horrelako erregea nahi genuke. Izorratzen ari diren momentu hartan, bere ahalmena erakutsiko duen erregea nahi genuke. Gurutzetik jaitsi eta denei erakutsi, ez zera de gauza niri bizia kentzeko. Ni zuek baino indartsuagoa naiz, zuek baino ahaltsuagoa naiz, eta horra hemen proba. Baina Jesusek ez zuen olakorik egin. Besteen burla bere gain hartu zuen. Besteen sinismenik eza bere gain hartu zuen. Baina gogoan dugu berak esan ziguna, neri ez dit inork bizia kentzen. Zuek neri bizia kendu aurretik, nik eman egiten dizuedalako. Hau da Jesusen sekretua. Baina hori egiten du gu bezalaxe gizaki izanez azkeneraino, hiltzeraino. Mundu hontako erregerik ez da hori egiten duenik. Baina horrelako erregea sinesgarria altzaigu, Jesus bezalako erregea. Bai, Jesus diren guztien erregea da. Baina, eta honekin bukatzera noa, bigarren irakurgaian hasieran esan zaiguna errepikatuz bukatuko dut. Eskerrak ematen dizkiogu baitari argiaren erreinuan bere santuentzat prestaturik dituen ondasunetan parte izateko gai egin gaituenari. Ilunpearen menpetik atera gaitu eta bere seme maitearen erreinura aldatu. Honengan dugu askapena, bekatuen barkamena. Bai, Nazareteko Jesusek mundu hontara ekarri du behar genuen argia eta salbamena. Gurutzearen bidetik. Kristauok gaur hemen berri dezagun geure fede hau. Eta erein dezagun bere hazia etxetik hasita, apalki.